Bigarren aukera litzateke administrazio publikoan jardutea, bai? Kasu honetan, horretarako oposaketa lehiaketa edo lehiaketaren bitartez eskuratzen da lanpostua. Pentsatu behar dugu administrazio publikoarentzat lan egitea beti egon behar da, nolabait esateko, lehiaketa publiko bat, hau da, publiko egin behar da, bai? Direla lan harreman arruntak edo direla funtzionarioen kontratuen kasuan, bai? Horretarako, administrazioak egiten duen lehenengo gauza da RPT izeneko dokumentu bat argitaratu, bai? RPT-a da ondorengo urtean, ondorengo ekitaldian beteko diren lanpostuen zerrenda. Bai, RPT-ek esan nahi du relación de puestos de trabajo. Bai? Orduan, hor administrazioak egiten du ondorengo urterako aurreikuspen batzuk eta bete gabe dauden plazak ondorengo urtean argitaratu edo beteko beharko lirateke. Bai? Ondoren, egiten dena da aldizkari ofizialean eskaintza argitaratu, lehiaketara aurkeztu den plazaren deialdia eta oinarriak argitaratzen dira eta zabaltzen da epe bat dokumentazioa egortzeko. Prozedura administratiboaren legeak egiten duena da, behartu egiten du administrazioa epe bat zabaltzera dokumentazioa egortzeko, ondoren behin-behineko zerrendak argitaratzen dira eta gero zuzenketak egin daitezke. Bai, eta zuzenketak egin ondoren behin betiko ebazpena argitaratzen da, behin betiko zerrenda argitaratzen da. Pentsatu behar dugu, prozedura administratibo hau betetzen dela bai datuak jasotzeko orduan, bai azterketen emaitzak argitaratzeko orduan, hau da, pentsatu dezagun dela prozedura administratiboaren legean. Beraz, administrazioaren menpe dauden prozesu guztiek bete behar dituen baldintza batzuk dira. Beraz, hautagaien zerrenda argitaratuta dagoenean, oposaketa lehiaketa faseari ekiten zaio, bai, hainbat proba izan daitezke, direla tesiko-teknikoak, direla proba teorikoak, dira praktikoak, elkarrizketak, meritu lehiaketak, bai, eta oposaketa lehiaketa prozesu osoa beteta dagoenean funtzionario izendatzen da, bai. Plaza lortzen duen pertsonak, funtzionario izendapena lortzen da, eta gerta daiteke, kanpoan geratu diren fasea gainditu, baina plaza atera ez duten pertsonekin lanpoltsa osatu. Hor bereizi behar ditugu oposaketa lehiaketa eta lehiaketa, bai? Oposaketa izango litzateke azterketa bat, nun azterketa horretan puntuaziorik altuena lortzen duen pertsonak lortzen du plaza hori, izan liteke oposaketa lehiaketa bat, nun azterketaz gain meritu lehiaketa bat egiten den, edo izan daiteke lehiaketa. Eta lehiaketan izango litzateke hautagaiek aurkezten dituzte beren dokumentuak, horiek epaimahai batek baloratzen ditu eta puntu batzuk ematen dituzte. Eta orduan lehiaketa horretan puntu gehien atera dituenak lortzen du plaza. Pentsa dezagun ere, administrazio publikoan, badirela administrazio publikoa bera ordezkatzen duten langileak, hau da, funtzionarioak, eta badirela bai administrazio publikoaren menpe dauden erakunde pribatu batzuk. Esaterako, ETB, Metro Bilbao, Euskotren, eta antzekoak. Kasu horretan, bai egon behar dela argitalpen publiko bat, bai argitaratu behar direla publikoki, baina selekzio prozesu hori askotan enpresa pribatu batek egiten du.